Hidrokarburo nahaste likatsu eta sukoia. Kolore hilun eta usain bortitzekoa da petrolioa. Hidrokarburoak karbonoz eta hidrogenoz osatutako komposatu organikoak dira. petrolioak eta petroliotik ateratzen diren produktuek bere biziko garrantzia dute egungo gizartean. Jende guztiak badaki erabiltzen diren erregai gehienak petroliotik ateratzen direla. Horrez gain, hain jakina ezten arren, egunero erabiltzen ditugun zuntz sintetikoen, plastikoen, kautxuaren, asfaltoaren edo nekazaritza eta medikuntzako hainbat produktu kimikoren iturburua ere, bada petrolioa. Horrexegatik esaten da, petrolioaren industria hogei garren mendeko industria nagusia izan dela. Izan ere, petrolioaren prezioaren gorabeerak edo petrolioeko ekoizle diren estatuek prezioa ezartzeko egin dituzten bilerak lehen mailako albiste izan dira komunikabideetan. Petrolioak herritarren bizimoduan eragin itzela izan duen seinale. Petrolio gordinaren jatorria zein den ez dago guztiz argi. Nola eratu zen azaltzeko, hainbat teoria daude. Sumendietan duela jatorria dioen teoria, landare eta animalia jatorria duela dioen teoria organikoa, eta teoria kimikoa. Litekeena da horiek guztiek petrolioaren sorkuntzan zerikusia izatea. Nola nahi ere, gaur egun zientzialari gehienek onartutako teoria jatorri organikoarena da. Itxasoko landare txiki, alga zelula bakar eta animalia primarioak hil zirenean, ondoratu egin ziren. Ondoren, ondar edo eta estali egin zituzten, dela berez, dela tolestura geologikoen ondorioz. Milioika urtetan hartzidura anaerobioek, presioak, temperaturak eta zenbait metal eta mineralen katalizatzelanak eraginda, ondakin organikoak petrolioaren osagai bihurtu ziren. Arroken poro eta zirrikituak bete zituzten eta pixkanaka mugitu ere egin ziren, gune iragazgaitzetara iritsi arte. Han metatu eta gaur egun petrolio hobi deritzon egitura eratu zuten. Jatorria, era askotakoa izan daitekeenez, petrolio gordin mota ugari dagoela pentsatzekoa da. Esan liteke, ia hobi bakoitzak petrolio mota berezia duela. Hidrokarburoekin batera, petrolioan beste elementu batzuk dituzten konposatu organikoak egon ohi dira. Besteak beste, sufrea, oksigenoa, nitrogenoa eta metalak. Konposizioaren arabera, petrolio gordinen hainbat zailkapen egin daiteke. Ikus ditzagun batzuk hidrokarburo motaren arabera parafinikoak, oleifinikoak, naftenikoak edo aromatikoak izan daitezke. Distilazio zatikatuaren arabera, harinak, ertainak edo astunak izan daitezke. Hidrokarburoen molekulek duten atomokopurua zenbat eta handiagoa, hainbat eta astunagoa da hidrokarburua. Azido eta sufre kantitatearen arabera, azidoak edo gozoak izan daitezke.